eskenatokia prestatzen dugunak eta denak astea gara. Bueno, antzesleak bera gara, pixkat dena egiten dugu. Unibertsoaren inoizko ikuspegirik sakonena jaso du James Webb teleskopioak. Milaka galazia agertzen diren irudi bat egin du. Teleskopioak azken 6 hilabeteotan hartutako irudi kosmikoen aurrerapen bat da. Gaur argitaratuko dituzte gainerako argazkiak. Unibertsoaren ikuspegirik sakonera erakusten duen argazki bat egin du James Webb teleskopioak eta ikerlanean parte hartu dutenen astronomoen eta NASAko langileen esanetan, orain artean lortutakoen artean, unibertsoaren argazkirik zaharrena eta garbiena da. Atzo gauean egin zuten aurkezpena etxe zurien eta Joe Biden, Amerikako Estatu Batuetako presidenteak, azaldu zituen aurkikuntzaren nondik norakoak. Arratsaldeon guztioi, Errusiak Nord Stream bat gazbidea itzi dio Alemaniari. Aurreikusitako mantentze lanak egin behar dira Nord Stream bat gazbidean eta Alemaniako gobernua beldur da Moskuk aukera baliatuko duela berriro ez irekitzeko. Teorian, uztailaren 21 dira lan horiek amaitzekoak eta orduan hasi beharko lukete gazak berriro Baltiko Nord Stream baten bidez zeharkatzen. Kontraesanez betetako joko batean murgilduta daude Europar Batasuna eta Errusia. Gazik gabeko negu baten aurreikuspenaz mintzo dira Europan, ez baian da ea presioak gehiago puzteko aitzakia izan daitekeen. Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gaur gurean gaiari. Kontua ez da bakarrik ea gas nahikorik egongo den, ze gerta daiteke Errusiako gasa ez etortzea eta beste leku batzuetatik nolabait ere eraman ahal izatea. Baina kontutan eduki behar da, mundu mailan dagoeneko eskaintza eta eskaria dagoeneko tentsionatuak daudela eta horrek ere mundu mailako presioen igoera bat ekartzen duela. Eta agian Europak presio kontu bat izango da, hau da, datorren neguan gasa egongo da, baina oso garesti mantenduko da, baina gero ikusten ari garen moduan, beste herrialde batzuk bai gelditu daitezkela erregairi gabe edo gasi gabe ikusten ari garen moduan, ezta? Bestaletik, Gasteizko Mercedes lantegiko zuzendaritza eta langile batzordea gaur bildu dira lan hitzarmena berritzeko negoziazioari berriro heltzeko. UGT Komisiones Obreras Ekintza eta PIM sindikatuek akordioa lortu dute zuzendaritzarekin. ELA, LAB eta ESK sindikatuek lanuztea eutziko diote baina. Zuzendaritzak marra gorriei erantzun ez diela iritsita. Mikel Lealda. Azkenean akordio bat egon da, enpresa UGT Komisiones Ekintza eta PIMekin, guretzat txarra den aurre akordio bat, beste gauza batzuen artean, soldaten igoera KPI-ari lotuta doazelako, eta hori da plantillak eskatzen zengun gauzetariko bat, horrekin poder adquisitibo delakoa galduko dugu, orduan guretzat aurre akordio txarra bat da, greba eguna mantenduko dugu, asamblea bat egiteko eta jendeari esatzeko egun hauetakoa, eta astelehenean egingo den referenduna zehatuko gara esesko ateratzen. Esan dugun moduan, aurreakordio txarra dalako. Ukrainako inbazioak eragindako egoerak modu zuzenean jo dituen enpresek Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza zuzenak jaso ahal izango dituzte. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazioak martxan jarritako 20 milioi euroko funts bati esker, enpresek 400.000 euroinoko laguntzak lortu ahal izango dituzte. Beti ere baldintza jakin batzuk betez gero. Arantza Tapia, Jaurlaritzako ekonomia garapenerako sailburua. Jaurlaritzak gaur bere gobernu kontseiluan 20 milioi euro jarriko dituela onartu du, Errusiak Ukrainiari eraso egitearen inpaktua jasan duten enpresei laguntzeko. Errusiak Ukrainia eraso izanaren eraginpean dauden enpresei zuzendutako bultzatu izeneko programa, diru laguntza programa abian jartzea onartu dugu beraz. Enpresen berrezarpen ekonomikora zuzendu dira 20 milioi horiek, eta itzuli beharrek gabeko diru laguntzak izango dira.
enpresen bideragarritasuna eta nolabait baita ere jarraipena bermatu ahal izate aldera. Eta neurriez, Espainiako diputatuen kongresura salto eginda Pedro Sánchezek energia konpanientzako eta banku handientzako zergak iragarri ditu. Ezohiko irabazien gaineko zergen bidez, urtean, 3.500 milioi euro bildu nahi ditu Espainiako gobernuak. Las dificultades de la mayoría no pueden ser las alegrías de una minoría y por eso vamos a poner en marcha un impuesto sobre los beneficios extraordinarios de las grandes empresas energéticas que recaudará 2.000 millones de euros al año durante los próximos 2 años. Y del mismo modo les anuncio, señorías, que el Gobierno aprobará un impuesto excepcional y temporal a las grandes entidades financieras que ya se están empezando a beneficiar de las subidas de tipos de interés. El Gobierno bonificará el 100% de todos los abonos de varios viajes para los trenes del servicio público de cercanías operados por Renfe. Serán gratuitos desde el 1 de septiembre al 31 de diciembre de este año. Besterakoan, beredatako zientzetako azterketa berarentzat 2 nota izango dituzte zehazkeko ikasleek aurten. Lehena ofiziala, Frantziako Hezkuntza Ministerioko zuzentzaile erraldunek emandakoa, eta bigarrena simbolikoa, Euskal Hirigune Elkargoaren babespean zuzentzaile euskaldunek emandakoa, eta askoz ere altuagoa izan da azken hori. Joan den astean antolatu zuten zuzenketa Euskal Elkargoaren babesarekin, jakin behar da azken urteetan sortu den gatazkaren ondorio bat dela, eta gaur berean ere Peio Josuja Seaskako lehendakariak biziki ongi esplikatzen zuen. Blokeoa sortu da eta blokeo hori hausteko ekintza simboliko bat izan da, baina Peio Josuja zion bestela, simbolikaz harago joan behar da gai honetan, eta naiz eta argazkia polita izan, naiz eta argazkiak erakutsi Frantziako Hezkuntza Ministerioaren argumentuek ez dutela inolako kanorerik, ez dutela inolako funtsik, pauso batzu aintzenago ere joan beharko da ondoko hilabete eta urteetan, simbolikan ez nilako gelitu. Gaizatuta Iruñera egingo dugu orain jauzi Sanferminei heltzeko. Kolpeak asko, baina adarkada bakarra. Horrelakoa izan da 2022ko Sanferminetako 6. entzierroa. Arriskutsuak izateko ospea dute Badajozko Jandilla ganategiko zezenek. Hango zezen batek hil zuen lagun bat azkenekoz 2009ko Sanferminetan. Baina beraien ohiko abiaduran egin dute Iruñeko zezen plazako Ukeiluetarainoko bidea. 2 minutu eta 20 segunduan. Miriam Daramata. Bai, gaur Sanferminetako 6. entzierroa izan da eta Jandilla ganadutegiko zezenek oso arin bete izan dute haien ibilbidea. Hain zuzen ere 2 minutu eta 20 segundutan. Momentu kezkagarriak ere bizi izan dira gaurko ibilbidean, hain zuzen ere horietako bat hemen udaletxe parean izan da, emakume bat, zezen batek emakume bat harrapatu duenean. Bestelako momentu kezkagarria plazarako sarbidean izan da, gizon bat adarra elastikotik harrapatu dionean eta metro batzuk aurrera eraman duenean. Momentuz eta lehen balantzearen arabera 5 hartatu izan dira, bat adarkatuta eta besteak kontusioekin. Babesibirako batzordea jakinarazi duenez, Iruñeko sexu erezoa Mendilorri auzoan izan zen. Foruzaingoa gerotakoa ikertzen ari da. Artean erasoa salatzeko Iruñerriko mugimendu feministak elkarretaratzea deitu du gaurko arratsaldeko 5:00. Bai, Sanferminek ere berri txarrak ekarri dituzte gurera, izan ere lehenengo 2 egunetan 4 atxiloketa egon ziren eraso sexistengatik eta igandean beste 2 salaketa egon zirela jakin izan dugu. 4 emakumek salatu dute Sanferminetan ziztadak jaso dituztela eta horren ondorioz zorabioak. Foruzaingoak ikerketa abiatu du sumizio kimikoko kasu horiek ikertzeko, momentuz emaitzek negatibo eman dute, baino hala ere Enrique
Enrique Maia Iruñeko alkateak esan du egoera oso kezkagarria dela eta oso adi jarraituko dutela. Atzo bertan ere jakinarazi zen emakume batek bortxatu dutela salatu duela eta Iruñeko alkateak aurreratu duenez bortxaketa hori larunbat gauean izan zen Mendillorri auzoan. Gauzak horrela, Iruñerriko mugimendu feministak gaur 5:00 elkarretaratze zaratatxua antolatu du Gaztelu plazan. Ahotsak Twitter bidez zabaldu duen bideo baten arabera Sanferminen prozesioan sudurra hautsi zuen udaltzainak jo eta ondoren ukabilkada bat eman zion auzipetuak. Begira. Bada Iruñeko jai handetatik Baionako festetara egingo dugu orain jauzi. Izan ere, hilaren 27-tik 31-era ospatuko dira. Eta 80. urtebetetzea ospatuko dute aurten gainera. Bien sûr, en prenant des dispositions les plus importantes possibles en termes de sécurité, notamment pour faire en sorte que la population puisse faire ses fêtes dans les meilleures conditions possibles. Besterik ez gure aldetik, zunek Rikirekin batera orain gutxi kaleratu duen Zanda idabesterekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu, neoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Onda izan. Sentitu herriak behar gaitu, gastatu askatu eta esan atera gaitezen egan. Orain zer, ausartuko gara uda hontan, eguzki batekin esan nizun. Etzinela da mutuko. Eta gunero legez eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Mikel Otero, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea eta trantsizio ekologikorako idazkaria. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Bueno, gaurkoan ere elektrizitatearen prezioaren igoera albiste da, ez, aspalditik. 300 euroren langakilo bat orduko
gainditu duelako gaurkoan, eta ikusten ari gara, azken aldian, elektrizitatearen eta baita ere erregaien prezioaren gorakada ematen ari dela, eta bitartean nolakoak izaten ari dira enpresa energetikoen irabaziak? Ikusten ari gara, ez da, lekuan leku, Europako leku desberdinetan egoera desberdina daude, baina Estatu Espainolean argi dago, enpresa energetiko handiak eta elektrikoa bereziki irabazi errekorretan daudela, prezioak ere errekor momentu batean daudenean, balantzeak ikusi ditugu, Iberdrolarenak eta abarrena, baina baita ere Repsol eta beste elektrizitatea, jomugan ez duten beste enpresa batzuk ere hor ditugu. Beraz, momentu errekor batean daude bereien irabaziak, hori argi dago. Europa mailan kezka nagusi da energiaren alorrean, gerra ekonomiaz ere hitz egiten hasi dira agintari batzuek, Alemanian esaterako ohartarazpen batzuk edo gomendio batzuk eman dizkiete herritarrei, besteak beste dutxa laburragoak ematea, kotxe gutxiago erabiltzea, zein norabidetan doaz horrelako gomendioak? Kontutan eduki behar da, Europa osoan energiaren arlotik egoera nahiko zail edo ia kritiko batean gaudela, ez da? Mundu mailako arazo bat dago energia hornidurarekin, hau da gaude espiral batean non kontsumoa igotzen edo kontsumoa igotzen saiatzen den bakoitza prezioak asko gora egiten dute, baliabideen aldetik ere arazo bat dagoelako oinarrian, ez dago nahi beste baliabide fosil batipat, eta ikusten da nola ezinezkoa den arrazoizko prezio batzuetan energia hori mantentzea, ez da. Gainera horri batzen baldin badiogu, Errusia eta Ukrainiaren inguruko liskarrak eta gas mozketaren beldur hori edo dagoeneko Errusiar gasaren jaitsiera horrek datorren neguan ekarri dezakeen egoera, Europar Batasuna eta Europar Batasunako hainbat herrialde neurriak hartzen ari dira, ez da. Hemen modu desberdinetan jaitsi daiteke kontsumoa, ez da, alde batetik prezio bitartez jaisten ari da, eta hori nabarmen ikusten da, eta hor badaude beste hainbat neurri planteatu dituenak, bai Europar Batasunak eta bai kasu honetan Alemaniar estatuak, nolabait ere borondatezko eguneroko eginkizunen bitartez energia kontsumoak murriztea, ez da. Hori oso garrantzitsua izan daiteke, energia urrezpen bat ematen duelako, nahikoa izango den edo ez, denborak esango du, baina Europar Batasunak dio, eguneroko gauza sinpleekin edo energiaren 5% aurreztu dezakegula, eta ez da kontu makala. Naiz eta benetazko irtenbidea egiturazko soluzio batzu behar dituzten, ez da. Gazik gabeko negu baten aurreikuspenak datoz, Europatik kezka nagusia, aipatu duzu gaurtik aurrera Errusiak gaza moztuko duela Alemanian konponketa lan batzuk diren bitartean, baina ikusiko da ez gero zer gertatuko den, beldur hori badago, ea behin betikoa izango den azkenean. Hor, arriskua benetakoa da, gazik gabeko negu baten arriskua benetakoa da, prezioak igotzeko aukera bat izan daiteke. Pixka bat danetatik dagoela esango nuke, ez da, askotan ez gara jabetzen, baina behar ditugun baliabide fosilak eta gasa bereziki kopuruak izugarrizkoa dira, eta Errusiar gasarekiko Europak duen menpekotasuna oso handia da, ez da, aurreko urtean 40% izan zen, eta Europak izugarrizko kontsumoa du, ez da. Hori jaisten ari den neurrian, eta guztiz, ez, egoera, gerra konjunturaren gatik edo, guztiz moztuko balitz, arazoak egongo liratezke, depositoak eta betetzeko eta gero negua pasatzeko, ez da. Kontua ez da bakarrik ea gas nahikorik egongo den, ze gerta daiteke Errusiako gasa ez etortzea eta beste leku batzuetatik nolabait ere eraman ahal izatea. Baina kontutan eduki behar da, mundu mailan dagoeneko eskaintza eta eskaria dagoeneko tensionatuak daudela, eta horrek ere mundu mailako prezioen igoera bat ekartzen duela. Eta agian Europak prezio kontu bat izango da, hau da, datorren neguan gasa egongo da, baina oso garesti mantenduko da, baina gero ikusten ari garen moduan, beste herrialde batzuk bai gelditu daitezkela. Guru honetan, Europar Batasunak argi berdea eman dio, ontzat jo du Bruselaren proposamen horri, gasa eta energia nuklearra inbertsio berdetzat hartzeari, gurean EAJak baiezkoa bozkatu du. Zein interes izan ditzake horretarako? Bereiek azaldu beharko dituzte, baina nik uste dut akats galanta eta historikoa dela bozketa klabe horretan, EAJak bai eskuinekin eta bai ultraeskuinekin batera
gas eta nuklearra energia berde edo transizio energia berde bezala kontsideratzeko edo hartzeko bozketa hau, ezta. Hor, arazo desberdina daude hortartean, ez? Alde batetik, Europar politikarekiko oso kontraesankorra da, ze Europar politikak esaten du transizio energetikoa azkartu behar dela, eta aldi berean gas azpiegiturak eta egiteko finantziazio merkeagoa albidetuko duen taksonomia horretan edo klasifikazio horretan sartzen du gasa, ezta. Hor, talka bat egon zen, alde batetik Frantziak bere inbertsio nuklearrak merke egin zituen, bere aldetik Alemaniak gasaren azpiegituren lanak ere egin nahi zituen, eta azkenean, nolabait ere, Europar Batasunak esan du, biak aurrera joan daitezela, ezta. Guztiz kontraesankorra da, diodan bezala, transizio politikarekin, eta hemen EAJ gainera lerrokatzen da leku arraro batean, ze ez dut uste, naiz eta historikoki EAJ nuklear zalea izan den beti, ez dut uste EAJ inondik inora beste erronda nuklear bat planteatzen ari denik Euskal Herrirako. Eta gasari begiratzen baldin badiogu, gas azpiegiturak badaude Euskal Herrian. Hau da, gasifikatzeko planta badago hor Zierbenan, eta ziklo kombinatuak, gasekin elektrizitatea sortzeko ziklo kombinatuak ere badaude Euskal Herrian. Beraz, inbertsioa handirik behar denik ez daiteke esan. Nik uste dute hemen atzean, lobby lan bat egon dela, eta enpresa energetiko fosilistak aritu direla lanean, eta hor badago binkulazio bat, EAJaren eta energia fosila erabiltzen duten enpresekin, eta nik uste dut, gainera oso argi ikusten dela, ze hor bideo bat atera zuen Izaskun Bilbao bere garaian bozketa azalduz, eta ikusten da hitzez hitz hartzen direla Josu Jon Imaz eta Repsolek eta bar erabiltzen dituzten argudiategiak, ezta. Beraz nik uste dut hor, lobby lan bat egon dela eta efektiboa izan dela, baina arazoak ekarriko dituena. Ukrainako gerraren ondotik ez Errusiari jarritako zigorren ondotik ikusi da, ez agerian gelditu da zenolako menpekotasuna duen Europar Batasunak gas horrekiko, beste norabide bat hartu zitekeen, esan dugu, ez buldatu direla gasaren eta nuklearren aldeko apustu horiek, beste bideren bat hartu zitekeen, apustu aldaketa bat egin ziteken? Bai, eta esango nuke, de hecho, Europar Batasuna testu inguru honetan bere plangintza energetiko berria aurkeztu du, Repower European Union edo deitu diona, eta bertan oso modu argian esaten da, gasarekiko dagoen menpekotasuna, Errusiarekiko bai, baina orokorrean gasarekiko dagoen menpekotasuna azkar baino lehen abandonatu edo atzean utzi behar dela, ezta. Gertatzen dena da, eta hori egia da, energia munduak gauzak ez direla egun batetik bestera aldatzen. Aldaketa, transizio energetikoak hamarkadetako prozesuak dira. Beraz, nik uste dut, Europar Batasunak gauzak nahiko ondo bideratuak zituela, nolabait ere, ahalik eta azkarren ehuneko sistema energetiko berriztagarri batetara joateko, eta orain, berdeak ez diren energia hauen berdetze, sasi berdetze horretan, atzerapenak ekarriko ditu, ezta? Eta, galga bat izango da transizio energetikoarekiko. Azken prezioetan eragina du, energia nondik lortzen den, nuklearretik, gazetik, baldin bada? Badu eragina erlatiboa du, ezta? Gaur egun, energia berriztagarriak, bai eolika, bai fotovoltaikoak eta bar, prezioak nahiko lehiakorrak dituzte, ezta? Sartzen dute elektrizitatea 30, 40 euro megabatio orduan, ezta? Gasarekin aldiz, ikusten da, merkatuan gasak duen prezioaren menpekotasuna duela, eta horrek egiten du, garestiagoa izatea. Nuklearrarekin desberdintasuna daude, nuklear zaharra, dagoeneko amortizatua dagoenak, nahiko merke sartzen du, baina nuklear berriak orain egiten edo eraikitzen ari diren nuklearrak oso garesti sartzen ari dira. Beraz, badago diferentzia bat, eta badituzte arazoak baita ere. Hau da, nuklearrak eta gasak eta hidroelektrikak nolabait ere estabilitatea bat ematen dion sistemari, egia da beste berriztagarria, eolikak eta fotovoltaikoak eta inestabilitate bat ematen diotela, izia ez dagoenean, eguzki ez dagoenean ez dutelako sartzen, ezta? Eta hori nolabait ere konpentsatu behar da, eta hori konpentsatzeko beste sistema batzuk garatu behar dira eta horrek ere garestituko luke. Baina edozein kasutan ikuste dut oso argi dagoela, eta hori aspaldian esan dadukagu, hemen energiaren prezioan elementu zentrala prezio finkatze sistema dela. Hau da, energia guztiak pagatzen direla garestienaren prezioan.
Eta faktore horrek uste dut zere esan gehiago duela konkretuki ze energia sartzen den baina. Energiaren prezioaren murrizte aldera ere proposatu izan duzu, ez? Energia sistema publikoa eratzea. Bai, nik uste dut garrantzitsua dela energiaren munduan gu guztiok ere jabetzea nolabait ere gure norbanako joera edo jarduera sozial edo jarduera ekonomiko guztiaren atzean energia dagoela. Aurre baldintza bat da, ezta? Eta beraz, zentzu horretan, oinarrizko gai bezala kontsideratu beharko genuke, ezta? Oso ohitua gaude osasungintza edo hezkuntza edo inkluso etxebizitza politiketan arlo publikotik gure sistemak garatuak edukitzea, esku hartzea eta aldiz sistema energetikoan ia dena esku pribatuetan dago. Eta horrek eragina handia dauka, ze enpresek azkenian, enpresek egiten dute, eta da, ahalik eta irabazi gehienetara bideratutako sistema edo politika energetiko batzuk bideratu, ezta. Nik uste dut, ongizatea bermatzeko energia oinarrizko elementua den neurrian, eta hala da, joerak edo izan beharko duela nahita ez, publifikatze prozesu batzuk eta arlo publikotik esku hartze sakonago bat izatea, behintzat guztiontzako gutxiengo batzuk, bizitzeko beharrezkoa diren gutxiengo batzuk, arrazoizko prezio batzuetan izateko, ezta. Hori bai, beti ere kontutan izan da, energia arloan gauzak gero eta zailagoak izango direla, ze baliabide fosilen menpeko gara eta izaten jarraituko dugu, eta baliabide fosilen agorpen zantzuak ere badaudela, eta nolabait ere guztio kontziente izan behar dugula, baliabide energetikoen xautzeen garaia nolabait ere amaitu dela, ezta? Baina hori bai, publikoki kudeatuta, eta irabaziak emango baldin baditu, guztiontzako onura ekarri dezatela, ezta? Horri tiraka, Frantziar estatura begira jarri dira asko, iragarpen bat egin duelako, elektrizitatea publifikatzeko asmoa ikustarazi duelako, baina horren atzean ez, erabaki horren atzean zer egon daiteke, nola ikusten duzu erabaki hori? Kontutan eduki behar da, Electricité de France enpresa dagoeneko azken esku hartze honen aurretik, orain ehuneko publiko izango da, baina aurretik ehuneko 84 edo 85 ja dagoeneko publikoa zela, eta horrek ahalbidetzen zuela Estatu frantsesa nolabait ere prezioen inguruko kontrol bat izatera, neurri batetaraino behintzat. Zentzu horretan, ehuneko 100 pasatzea, albiste ona izan daiteke, ze oraindik arlo publikotik kontrol gehiago izango delako. Baina badago beste arrazoi bat, kezkatzen gaituena, arrazoi ezkutua edo gutxiago hitz egin dena, eta da Electricité de Francek pasibo bat edo zor handi bat duela, 43.000 milioi eurotakoa, eta orain Frantziako parke nuklearra pixka bat zaharkitua gelditzen ari da, inbertsio handiak egin behar dira, gaina apustu nuklearrarekin jarraitu nahi dute eta nuklear berriak ireki nahi dituzte, eta hor ere 50.000 milioi euro baino gehiagoko inbertsio bat egin behar dute. Eta nolabait ere, esku pribatuetan edo alde pribatuan zegoen parte horretan, inbertsio pereza pixka bat ere bazegoen ze irabaziak ez dira argi ikusten, ezta. Beraz, badu zati eskutu edo ilun hori kezkatzen gaituena, baino albiste ona ere bada publikotik kudeaketaren areagotze bat ekartzen duela. Eta elektrizitatearen prezio altu horien aurrean ere autokontsumoaz ere hitz egiten ari da azken aldian asko. Zein ibilbide du edo zein prozesua dauka horrek? Nik uste dut, energiaren garestitze honek ere autokontsumorako grina edo interesa asko piztu duela, ze orain arte pixka kontzientzia gehien zuen jendeak egite zuen, eta orain ja kontu ekonomiko hutsa, ez bakarri, baina kontu ekonomiko garrantzitsu bat izaten ari da, ze autokontsumoa ipintzen duenak ikusten du egun batetik bestera bere faktura nola 130, 140 jaisten den, ezta. Nik uste dut autokontsumoa etxeetan, administrazio publikoan eta enpresetan garatu beharreko kontua dela, energiaren demokratizazio bat ekartzen du, energia barreiatzen da, eta gertuan gertuko edo tokian tokiko baliabideak aprobetxatzen dira, eta nik uste dut lehentasunezko kontu bat dela. Hori bai, kontutan eduki behar da baita ere, kontsumitzen ditugun energia kopurua kontutan hartuta, autokontsumoaren bidetik kontsumitzen dugunaren 100
bat eta ez oso handia lortuko dugula. Hau da, zuk zure etxean kontsumitzen duzun elektrizidadearentzako, agian plaka sorta txiki bat jarrita nahikoa izan duzu. Baina orokorrean jendarte bezala edo gizarte bezala kontsumitzen dugun horri, autokontsumoak ekarpen bat egin dizaioke, 10%koa edo horrek esan nahi du, beste guztia, beste nolabait konpondu behar dela, eta, konpontzeko beste modu batzuk daude, eta da, alde batetik kontsumoak asko murriztu behar ditugula, eta beste alde batetik, beste eskala bateko proiektu berriztagarriak ere behar ditugula gure herrian. Aipatu duzu aldaketa bat eman behar dela ez, norbanakoan eta bizi ereduan ere, ikusten ari gara Europa mailako arazoa ez dela energiarena, mundu mailakoa baizik, azken aldian hainbat iraultza piztu direlako horrekin lotuta, beraz, inflexio puntu batean gaudela azten daiteke? Esango nuke, baietz, inflexio puntuak, orain koiuntura oso berezia bizi dugu, ze, karo, Errusia dago tartean eta Errusiarekiko santzioak eragin bat izaten ari dira, eta Errusiar baliabideak gasaren arloan adibidez munduaren 20% baino gehiago dira, hau da pila bat da, eta horrek ere tentsio berezi bat eman dio gure egoera energetikoari mundu mailan, baina egia da baita ere horratzean beste sakoneko arrazoi batzuk daudela, ezta? 2010 urtean dagoeneko nazioarteko energia agentziak esan zuen, baliabide fosil ohikoak edo merkeenak edo ateratzeko errezenak direnak ja dagoeneko bere gailurra jo dutela, eta nik uste dut hortik ja dagoeneko beste paradigma batean sartzen ari garela. Esan dizudan bezala, hamarkadatako kontuak dira aldaketa horiek, baina orain arte, nik uste dut, bizi izan baldin bagara, energiaren afera edo kontua gure bizitzetan, kasu handirik egin gabe, hor alboan zegoen zerbait, eta beti bermatua zegoen zerbait zela uste bagenuen ere, argi dago, energiaren papera eta energiaren pixua gizarte honetan beti izan duena, baina orain arte ikusezina izan dena, nik uste dut orain ikusgarri bihurtu dela, eta datozen urtetan ikusgarriagoa izango dela, ze tentsio hauek ez badira egiturazko aldaketa batzuk egiten, eta jarraitu nahi baldin badugu planeta mugatu batean, hazkunde mugagabe batekin, hori tentsio horiek eztanda egingo dute, eta klaro, hori ez da mundu mailan modu berean, aldi berean ematen, baizik eta aurretik beste arazo batzuk eta dituzten herrialdeak domino fitxak bezala erortzen hasten dira, eta egia da, orain prozesu hori asko azeleratu dela, eta ikusiko dugu, mobilizazio edo tentsio guzti hauek noraino eramaten gaituzten. Eta errotikeko baldaketa hori emateko bide honetik goazela uste duzu? Gure zenbakiak, eta ni aspaldian aritmetika kontuekin pixka bat obsesionatu da nabil, gure zenbakiak ez dira oso onak, ez? Esan nahi dut, eta ez diogu energiari bai noski, baina ez diogu energiari bakarrik begiratu behar, ezta? Zen nahi dut, larrialdi klimatikoa hor daukagu, eta dagoeneko kontu agerikoa da, planetaren mugekin talka egin dugula, gure jarduera sozial eta ekonomikoa planetaren karga ahalmenetik askozaz gainditua dagoela, eta hori jasanezina dela, ezta? Iraunkortasun faltaren sintomarik handiena da, erpin desberdinak dituen krisi ekologiko batean murgilduak gaudela, ezta? Horri buelta ematen ez diogun bitartean, hau da, nolabait ere berriro etxera itzultzen ez garrenean, hau da, modu arrazionalago batean ekoiztu eta kontsumitzen ez dugun bitartean, horri buelta ezingo diogu eman. Eta gure zenbakiak ez daude lekunean, gure aztarna ekologikoak esaten du, gure kontsumo maila eta gure ongizate ereduak islatu edo banatuko bagenitu munduan zehar, ia 3 planeta beharko genituzkela, eta bakarra dago, beraz, hori nahi edo ez, hor korrekzio bat etorriko da. Eta horregatik, ikazken aldien esaten dut, garrantzitsua dela horri aurre hartzea, eta gure bizi erritmo hori, baliabide eta energia kontsumo mailari dagokionean, gure bizi erritmo hori baretzen eta lasaitzen joan behar dugula. Izan ere, 2030-erako finkatu ziren berotegi efektuak nolabait lausotzeko helburu batzuk, nola ikusten dituzu? Beteko dira, berotegi efektua bertan daukagu, bero bolada bizitzen ari gara egunotan ere, baina oraindik ere bada ukatzen duenik, ez klima aldaketa dagoenik, nola ikusten duzu afera guzti hori?
Zaila izango dela, ze dagoeneko alde batetik sortu dugun anabasa ekologikoak ekartzen duen ekaitzaren lehendabiziko olatuak edo lehendabiziko trumoiak dagoeneko sentitzen hasi gara. Gogoratu behar dugu, Euskal Herrian bertan negu honetan 3 uholde kapitulu izan ditugula, orain bero olatuak ditugu, eta guzti honek ere guztiongan eta gure ekonomiarengan eta afekzio bat du, eta munduan zehar, zer esanik ez, izaten ari den eraginak, ezta. Lortuko dugun edo ez buelta ematea gaiari? Komplikatua da, gauzak gehiago estutuko dira, baina aldaketak etorriko dira, nahi izan edo nahi ez izan, aldaketak badatoz, beraz, egin dezagun aldugun hobekien. Bero dago ere Madrilen, diputatuen kongresua, gai honi ere helduko diogu gaurko berria ere badelako, bertan ari direlako, estatuaren nazioaren egoeraz eztabaidatzen, eta ardatzetako bat memoria demokratikoaren legea izango da, azken egunotan arrabotsa sortu duena, batez ere eskumako Espainiar alderdien artean, zein irakurketa egiten duzu gertatutakoaz? Arrabotsa eskuinak eta ultraeskuinak egitea, nik uste dut kasu honetan, ez dela kezkatzeko kontua, guztiz kontrakoa, pozik egoteko modukoa. Guk esan genuen eta esaten jarraitzen dugu, Euskal Herria Bildu akordio desberdinetan sartzen denean, jendearen bizi baldintzak edo eskubideak handitzeko egiten dela, eta gure eskuetatik pasatzen direnean akordioak eta gu kontutan izaten gaituztenean, gauzak hobetu egiten direla, ezta. Nik uste dut kasu honetan, memoriari lotutako eskubideak zabaltzeko pauso bat eman dela Euskal Herria Bilduren eskutik, hori positiboa dela iruditzen zaigu, justizia kontu bat ere badelako, eta uste dut, ekarpen funtsezkoak egin dizkiogula lege proiektu honi, adibidez, epe mugaren zabaltze horretan, ezta? Orain 1983 arte izango da epe muga, eta nolabait ere uste dut lortu dugula, 1978ko konstituzioaren langa hori gainditzearekin, nolabait ere transizio modeliko edo arazorik gabeko transizio horren errelatoa ere apurtzen dela, hurrengo urtetan ere giza eskubideen vulnerazio edo hauste larriak egon zirelako, eta hori ere kortutan eukitzeko pausoak eman direla, ezta. Beraz, pozik gaude eta zaunka egin dezala.
honekin guztiarekin iruditzait importantea dela, badela asmo bat hau guztia baita ere, edo sorkuntza prozesuan parte hartu duen jende guztiak nolabait modu militante batean egin duela lan hori guztia. Alegia, beraien interesak beraiek ere obra hau egiterako orduan eta guztion interesak berdin direla politikoak eta ondorioz lan militante badela, jakina ez dena ordaindua, baina bai dela asmo horretatik egindako lan bat, eta zentzu horretan modu kolektiboan egina, lan banaketa bat erantzuten diona, baina beti izaera militante hori eduki duen. Zaugarri berezia igual da hori, ez batez ere gazteak garela eta gazteok egiten dugula ia dena zuzendu ezik